Abiadura handiko trenaren obrek Leze Txikia itzuloan eragindako kalteak hizpide izan dira Espainiako Kongresuan. Duela 2 urte ohartu ziren Kobazulo barruko ohiko bide bat etenda zegoela, barreneko galerietarako bidea berrik eroritako harri handiz estalita zegoela. Leze Txikiren lagunak Arrasateko eta inguruetako espelologia zaleen taldeak urte hasieran beste bide batetik barnealdeko galerietara irista lortu zuen, eta izugarrizko kareharri eta lurjausearekin egin zuten topo. Orduan konturatu ziren abiadura handiko trenaren tunela Leze Txiki barruan egin dutela. Topatu genuen triskantza guzti hori, 15-20 metroko tunelan sekzio bat, kanpoko armazoiarekin, kareharri pilua tetxotik jauzita, bizton triskantza. Iñaki Ruiz de Pinedo EH Bilduko diputatuak gertatutakoaren azalpenak eskatu ditu Kongresuan, baina Eusko Jaurlaritzak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak egin bezala, Raquel Sánchez Garraio ministroak ukatu egin du espelologo talde batek azaldu berri dituen kalteek Leze Txikiko aztarnategian eta ingurune babestuan eraginik izan dutenik. Y en este caso en concreto, claro que sí, hemos realizado un seguimiento arqueológico exhaustivo. No solo se ha realizado ese seguimiento y se han elaborado esos informes por parte de los técnicos de ADIF, sino también, como es preceptivo, por parte de los técnicos de la Diputación Foral de Guipúzcoa. Estos técnicos han supervisado los trabajos de ejecución de ambos departamentos. Indican que el yacimiento arqueológico de la cueva de Leze Txiki no ha sufrido ningún daño. Gaineratu duenez eskura duen informazioaren arabera, AHTaren obrak indarren dagoen legediaren arabera egiten ari dira, eta ez da inolako kalterik izan Kobazulo horretan. Se descubrió un ramal kárstico sin catalogar y que se sitúa en el borde del sistema general kárstico y a una buena distancia del yacimiento de Leze Txiki, más de 300 metros. Hildo horretan ziurtatu du azpiegitura horretan inbertitzen jarraituko dutela ondare nazionala eta arkeologikoa babesteko behar diren zuhurtasunak hartuta. Horren aurrean diputatu subiranistak txosten tekniko bat eskatu du abiadura handiko trenaren lanek zonalde hori kaltetu ote duten argitzeko. Garraio sailburuak adierazi du Adifeko eta Aldundiko teknikarik egindako txostenek adierazten dutela Leze Txikiko aztarnategiak ez duela inolako kalterik jasan. Con un presupuesto de 95 millones de euros y sin duda será la obra viaria más relevante y más compleja que afronta Navarra en estas últimas décadas. Una obra que permitirá cerrar una deuda histórica con los más de 22.000 navarros y navarras, vecinos de las zonas de Baztán y Bidasoa. Aste honetan 3 urte bete dira Zaldibarko zabortegia amildu zenetik. Kalteak ikaragarriak izan ziren. Luizia Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze arrastaka eraman eta lurpean geratu ziren. 2 langile desagertzeaz gain dozenaka mila tona lur toxiko eta hondakin arriskutsu maldan behera jausi eta diosina, furano eta metal astunez bete ziren eskualde jendetsu baten airea, lurra eta ura. Atzera begira jarriz gogoratu behar dugu zabortegia 2011an hasi zela hondakinak jasotzen, eta 35 urtez betetze aurreikusten zen, 2056 urtera arte. 2012an 185.000 tona hondakin jasotzetik 2018 eta 2019an 500.000 tona baino gehiago jasotzera igaro zen. Urte horietan Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan hondakin gehien pilatu zuen zabortegia izan zen. Bada 2020ko otsailaren 6an gertatutako luiziak 2 auzi ireki zituen. Bata ordea 2021ean itxi zen, fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin.
Bigarrena berriz, ingurumenaren aurkako delituagatik irekitakoa Durangoko lehenengo instrukzio auzitegiaren eskutan dago. Eusko Jaurlaritzako 3 ingurumen teknikarik ikertu gisa deklaratu beharko dute otsailaren 28an. Jaurlaritzak justiziarekin elkarlanean aritzeko borondate osoa duela azpimarratu du Arantxa Tapia ingurumen sailburuak. Eta jakinarazi 3 teknikariek Jaurlaritzaren abokatuen laguntza juridikoarekin deklaratuko dutela, gobernuko beste edozein langilek bezala. Testu inguru horretan Tapiak azaldu du gaur egun Zaldibarko zabortegia egonkortuta eta aurrezigilatuta dagoela, eta ingurumen baimena aldatu egin dela. Ildo horretan Tapiako hartarazi du zabortegiko titularrek alegia Berte Recycling enpresak behin betiko zigilatu beharko duela zabortegia, eta itxi ondorengo kontrol eta jarraipen neurriak hartu beharko dituztela. Arana klinikan jarriko den asilo eskatzaileentzako zentroaren inguruan sortutako polemikaren ondoren, zehar errefuxiatuekin gobernuz kanpoko erakundeak eskatu du errefuxiatuen eskubideak betetzeko. Era berean, errefuxiatuek aurkitzen duten oztopo nagusia polizia etxean hitzordua lortzeko zailtasuna dela ohartarazi du erakundeak. Polizian asilo eskaera formalizatzeko hitzordua lortzeko izaten ari dituzten zaildatasunak barkatu, hori funtsezkoa baita prozesu osorako. Izan ere, hitzordurik izateak babes eskatzeko prozedura eragozten du. Erroldan eta oinarrizko eskubideen estaldura bermatzen duten zeinbait zerbitzutan sartzea zailtzen baitu. Hala, errefuxiatuak zaurgarri uzten dituen egoera horrekin bukatzeko, izapide horiek kudeatzen dituzten poliziatzei mekanismo egokiak eman behar zaiela nabarmendu du zehar errefuxiatuekin erakundeak. Ukrainako gerraren ondorioz aktibatutako aldi baterako babesari esker 4.056 eskaera egin ziren, eta segituan babesa jaso zuten, eta horrek erakusten du nazioarteko babeserako ere egin daitekeela. Zailtasun asko topatzen dituzte egun errefuxiatuek, izan ere, behin herrialdera sartzean, hilabeteko tartea dute asilo eskaera tramitatzeko. Baina zer gertatzen da, hitzorduak erabilgarri ez daudela. Eta behin hartuta gainera, administrazioak ez duela betetzen 6 hilabeteko epea izapidearen erabakiaren berri emateko. Arazoak baina ez dira hor bukatzen, izan ere asilo eskaera egin eta 6 hilabetera lan egiteko baimena ematen diete. Eta errefuxiatuak gizarteratzen hasten dira, baina hilabete batzuk igaro ostean gehienetan asilo eskaera horiei ezezko ematen diete, eta herrialdetik alde egin behar dute askotan. Hala, udal eta foru hauteskundeen atarian, egoera horrekin bukatzeko alderdi politikoei eskatu diete neurriak hartzeko. Alderdi guztiei eskatzen diegu. Errefuxiatuak diskurtso politikoetan ez instrumentalizatzea eta diskurtso horiek bizikidetzatik eraikintzea eta ez gizarte haustura sustatetik. Ez dugu lortu, guri gustatuko litzaiguken guztia, baina bai lortu ditugu gauza oso garrantzitsuak. Adibidez, biktimen erreparazio integrala aitortzea, gure negoziazioari esker edo gure aportazioari esker baitare Euskadin fasismoak jotako biktima guztien era guztietako ez bakarrik hildakoen errekonozimendu eta zenbatekoa jakitea lortu dugu. Ofizialki aurkeztu da hainbeste pertsonek espero zuten torturaren ikerketa. EHUko Kriminologiaren Euskal Institutoko ordezkariak Nafarroako parlamentuan izan dira. 1969tik gaur arte Nafarroan izandako tortura eta tratu txar kasuen inguruko ikerketa aurkezten. 1000 kasutik gora zenbatu dituzte. Laura Pego eta Janet Ruiz txostenaren egileek ikerketa aurkeztu diete alderdi guztiei. Txibiteren alderdiak ontzat eman du txostena. La política también debe avanzar, porque creo que en momentos como este estamos siendo un grave obstáculo para la sociedad y para el avance en ese reconocimiento. Navarra Sumak bere moduan ere tortura eta tratu txarren kasuak ikertu behar direla adierazi du. Nosotros tenemos muy claro que los miembros de las fuerzas de seguridad fueron nuestros ángeles guardianes,
frente a quienes querían exterminar a UPN, a PP, al Partido Socialista. Les estaremos siempre infinitamente agradecidos, pero también tenemos muy claro que quien haya torturado no es de los nuestros, quien haya ido contra los derechos humanos no es de los nuestros. EH Bilduko bozeramaileak Kriminologia Institutoko lantaldeak egindako lana eskertu eta ikerketaren aurkezpen ofiziala mugarria dela azpimarratu du. Baina oso zaila da defendatzea abusu puntualak izan zirela, garai guztietan erabili da tortura helburu politikoekin, guk behintzat argi esaten dugu praktika sistematiko bat izan dela. Torturatuen sareak gehiengo sindikalaren laguntzarekin tortura sistematikoa izan dela frogatzen duen ikerketa parlamentuan aurkeztu izana txalotu egin dute. Pozik gaudela zentzortan zeren, pentsatzen dugu torturaren afera hainbat urte lurrazpian izanik ere argitzen hasten garela, argitzen goaz. Egia da ere ibilbide oso luzea izanen dela, instituzioaren ateak hasten dian zabaltzen, baina aldiz Madrilen gaur egun Euskal Herritarra zigortuak dira torturaren deklarazioen ostean. Orduan horrek isladatzen gaitu ibilbidea luzea dela. Gutxinaka badira aurrepausoak Nafarroako torturatuen aitortza eta erreparazioaren bidean. Bi estado diferente daudela, zubiaren alde batean eta bestean, baina bi estadoetan aplikatzen diren politikak oso antzekoak direla. Pentsioi dagokienean ere bai. Ikusten dugu, hala gobernu bat nogabestea, ari dela pentsioak murrizteko saiakera batean, erretiro adina atzeratu, eta pentsioen zenbatekoa ere murrizteko saiakera batean. Azken finean, sistema publikoa ahultzen du kapitala indartzeko. Erreforma hau beste edozein neurri antisoziala bezala ez dugu onartuko. Uste dugu ez dela murrizketa berri egiteko garaia, eskatzen duguna da Euskal Alderdiei murrizketa ororen aurkako jarrera bat izan dezaten, jarrera irmo, eskatzen diogu Euskal Alderdiei murrizketa gehiagorik egin dezadin. Guk ere beste reflexio bat jarri nahi dugu nahi, eta da, gure pensioak Madrilen eta Parisen esku dauden bitartean beti guraiza bat egongo dela pensio horien gainean, pensio horiek mehatxatuz. Uste dugu hemen ez dagoela bideragarritasun arazo bat pentsioi dagokionez. Pentsioak bideragarriak dira. Guri arreta ditzen diguna da, pertsona honen aldetik egon den errestasuna beldurri gabe, esan bezala osasungintza publikoan aritzeko, esklusibitatearen osagarria jasotzeko eta horrekin batera eremu pribatuan lan egiteko. Guk egin dugun ikerketa oso oinarrizkoa izan da. Hortaz, honen atzean ikusten duguna da, badagoela, egon daitekeela, iruzur orokor bat eta normalizatu bat praktika honen inguruan.
Book Start ekimena 80ko hamarkadan sortu zen Erresuma Batuan eta munduan liburuak oparitzen zituen lehen programa izan zen. Gasteizen 5 haur eskoletan ezarriko da. Se basa en el regalo de un paquete de libros gratuitos para niños y niñas de 0 a 3 años. El programa también incluye actividades de promoción lectora que se desarrollarán en las 5 guarderías municipales con la actividad Liburu Baby Kluba. Ikuskizunak arratsaldeko 7etan hasiko dira eta gaueko 10etan amaituko dira. Besteak beste Montermoso kulturunea, Santa Maria Katedraleko kripta eta Europa jauregia argiz beteko dira 3 egun hauetan. Biz geliyoruz. Yine buraya geliyoruz. Tamam. Eta egingo dugu, elikagarriak biltzea, eta bidaliko ditugu, Siria eta Turkia dauden errefuxiatu kanpamenduetan dauden pertsona errefuxiatuei. Bai arraina, atun, atala, sardinak eta kontserbar, latan kontserbenak, eta gero lekaleak kontserbar baita ere, gozitak daudela, eta gero baita ere arroza, pasta eta esnia. Milaka dira urtero sagardotegira joaten direnak, ohiturari eutsiz eta txotxarekin gozatuz. Sagardoaren lurraldean eta Hernanin zehazki oso errotuta dagoen usadioa da sagardotegietara joatea sagartaz lagun artean edota familiarekin gozatzera. Hala ere ohitura horrekin batera badira ohiko bihurtu diren beste jarrera onartezin batzuk eta horiek ez dira sagardoaren kulturaren parte. Ohikoak bihurtzen ari dialako milaka pertsona Hernanira etortzen dian hontan sagardoaren aitzakipean jokabide matxista, arrazista edo hernaniarren elkarbizitzaren kontra dijoazen jokabideak eta izateko, ez. Testuinguru honetan Hernaniko udalak ez da sagardoa zuzara lelopean sentsibilizazio kanpaina abiarazi du. Eta horrekin pixkat irudikatu nahi duguna da, sagardoaren kulturaz gozatzera datozen pertsonek ez dezatela hori erabili, onartezinak dian jokabideak erabiltzeko. Horregatik aurtengo kanpainan erasoetan baino jokabideetan jarri du azpimarra,
ulertzen dugulako jokabide matxista eta arrazista horiek direla gero eraso zehatzak gertatzeko baldintzak sortzen dituztenak, ezta? Gainera ikaragarria da txotx garaiaren inpaktua. Sagarotei edo txotx garaia hasten danetik pixkanaka asteburuz asteburu datoiek gorantz guten dira, eta martxoa erdialdea izaten da pertsonak gehien edo jende gehien etortzen dana. Eta Hernanin, azkeneko datua 2000 eta emeretzikoa daukagu, pandemia horretiko datua, eta da, martxoko larunbat batean 78 autobus Hernanin egon izatea, ez? Egoera ikusita, udalak zenbait neurri berezi hartu ditu. Bai, segurtasun ikuspuntu batetik, udaltzaingoaren errefortzu batekin eta presentzia handiagoa batekin alde zaharrean bertan, ertzaintzarekin ere koordinazioa daukagu, herriko gainontzeko lekuei edo erantzuna eman ahal izateko, ze komun publikoak ere gehitu egiten ditugu, hainbeste jende dagoen tokian ere erantzuna eman ahal izateko, eta indarkeriarik gabeko puntua ere jartzen dugu, norbaitek indarkeria sexista kasu bat jasan edo ikusi balin badu bertan horren berri emateko eta pixkat ere kontzientziatzeko gai honen inguruan. Beraz gogoratu Sagardo denboraldia gozatzeko unea dela, baina ez da onartuko jarrera matxistarik, ez arrazistarik, ez errespetu gaberik. Baina arbuiatu egiten ditugula onartezinak dian jarrera horiek guztiak. Eguerdiko 12:30 pasata direla iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako gaur gurean dugu Mikel Martinez aktorea, ondo etorri. Euskal aktorea. Eskerrik asko, esaten da, ondo aurkitua edo, bueno, hoxe. Tira, bilbide luzea duzu, aurretia aurrera bira ere luzea seguru, beraz tartean teatroari helduta abiatuko dugu gaurko elkarrizketa, ez? Hor, hainbat gauz badira, txapel horren azpian, orain zer duzu eskuartean? Ibilbide laburra, eta tarteanena ibilbidearen erdia. Eta, egia esan beste gauza dauzkagu orain eskuartean, bakizu hor tarteanen batez ere, hiru sortzaile gaude batez ere, eta gero beste persona batzuk, ez? Denak ere sortzaileak, Patxo Telleria, Jokin Oregi eta ni neuk. Eta orduan, Patxo Telleriarekin bauzkat egiten ditugu ez dokiruren formato, ez dokiru deitzen diogu humoresko, umore berezi bateko montajeak,
eta horietatik ez dokiru eta ez dokero, euskal musikarekin jolasten dugu, ez dokero, gure zoramenarekin jolasten dugu, eta, barre egiten dugu geure buruaz, eta gizarte honetaz, eta euskal munduaz, eta euskarak presentzia handia dauka, euskara da beste personai bat, eta ez dokiru eta ez dokero. Gero badago beste egiten dugu ere beste obra bat, ja humorezkoa ez dena, oso ez dakiz zaila katalogatzeko patxotelleriarena, baina ez patxotelleriarekin, Alderrai. Orduan horien mezuak ere, edo horien emanaldiak ere egiten ditugu. Eta horrez aparte, ni neuk, edo tartean barruan, edo ni neuk, monologo, edo bakarrizketak, edo formato txikiko obra batzuk dauzkat, eta horiek ere, beste zirkuito batean ere egiten dira. Tabernaria, Biba Boi, Irati Agirrezkoenarekin, eta beste batzuk. Ez, patxotelleria aipatu zuez, elkarrekin hori ez, denbora ere badaruzue lanean, eta esan genezake estilo propioa ere gauzatu duzuela? Bai, dena dago inventatuta, baina batez ere hemen euskal antzerkiaren barruan eta euskal kulturaren barruan edo, gure sigilu propioa eta apuruan berezia daukagu, ezta? Bai, humorea egiteko era berezi bat, Patxoren eskutan dagoena batez ere, bera delako gidoilaria eta berak idazten ditu testuak, biok elkarrekin gero zehatzen dugu eta osatzen dugu lana, ez da. Eta, ez dakit lotxa ematen dit esatea, baina bitzen zait oso humore inteligentea dela, eta oso humore ironikoa, eta oso zentratuta dagoela gure gizarte honetan, euskal munduan, eta horrela eta, konektatzen dugu oso ondo publikoarekin. Eta uste dut, hainbeste obra egina dauzkagu formato horretan, egia esan Patxok kriston meritua dauka formato berdinarekin, eta horrela oso gauza ezberdinak eta onak idatzi dituela eta egin dituela, eta posik gaude, galtzen ari naiz. Humorea aipatu zu batetik, gero elkarrizketak izaten dira nagusi ere normalean, eta horrek ere agian egiten du ikuslearen ganez gertuago sentitzeko joera? Bai, batez ere gure publiko euskalduna da, orduan murriztuta daukagu publikoa, beti izaten dut alde batetik, daukagu handikat edo hori, baina beste aldetik publikoa ondo ezagutzen dugu, eta gainera konkretoki obra honetan, beste obra batzutan euskeraz egiten dugu, baina eta bentaja bada jakitea ze publiko eukiko dugun, euskalduna, eta horrela, baina gaia izan daiteke New Yorken gertatzen den gauza bat, eta horrela, Alderrai bera esate baterako, ez? Baina formato honetan ez dokirun konkretoki, barre egiten dugu geure buruarekin, geure kulturarekin, geure jaiekin, euskararekin pila bat, eta publikoa oso identifikatuta sentitzen da, oso ondo daki zertaz hitz egiten ari garen, eta bere burua ikusten du hor, eta bere buruaz barre egiten du. Eta iruditzen zaigu hori oso sanoa dela. Ez esan duzu giztagendari eragiten dioten gaiez eta aritzen zarela bereziki, ez dakite ez do kerota ez da purtsua gehiago kontatu alde guztun? Euskara ez dokirun esate baterako, jolasten dugu, esaten azpititu moduan, euskal musikaren benetako historioa, eta dugu esaten horrekin jolasten dugu ere, historia, baizik eta historioa, porque da gure historio falsua, benetakoa ez dena, jakina, bi personaje zoroak garelako, ustez asko ulertzen dugula euskal musikari buruz, eta jolasten dugu horrekin, eta batez ere, gure gidoiak oso testualak dira, asko jolasten dugu testuekin, eta esan nahiekin, eta ironiarekin, eta esaten denarekin, nola esaten den, eta orduan asko jolasten dugu publikoak oso ondo ezagutzen dituen kanten letrekin, eta hori bueltak ematen dizkiogu, eta horrekin umorea egiten dugu. Orduan jendea oso identifikatuta, oso ondo ezagutzen ditu letra horiek, oso ondo identifikatuta, eta barre egiten dugu, ematen dizkiogu bueltekin. Eta ez dokeron, beti egiten dugu barre gure buruaz, baina ez dokeron, batez ere ez dokeron,
ez dok erotuta gaude, jolasten dugu geure Mikel eta Patxoren pertsonekin eta horrela barre egiten dugu, eta hau da, gu zer gara, gu gara, bizitza osoan edo antzerkian, euskaran eta antzerkian inguruan ibili garenok, eta horrela, ez? Eta orduan barre egiten dugu horrekin, Patxo desesperatuta dago eta ja utzi nahi du, porque ja kontuatu da, ja publikoa gutaz pasatzen dela, baina ni naiz kisote bat edo esaten duen aberriak behar gaituela, eta orduan arrastatzen dute nire Pantxo maitea, nire jolasten dugu izen horrekin, arrastatzen dut edo, eta ematen dugu road movie bezala eta horrela, egiten dugu bidai bat edo Euskal Herritik gure zera antzerkia edo banatzeko, eta orduan jaisten gara, ez dakit, Oñatiko zera santutegian, edo Iruñako zezen plazan, edo Donostiako danborradan, edo Guggenheimean, eta horrela eta horrekin, eta beti zera frakasatu egiten dugu, eta kriston erridikula egiten dugu, ezta? Eta, hoxe, orduan, barre egiten dugu ere, hemen dauden jai batzukin, eta ikono batzukin, eta Donostiako haizearen orraziarekin, ustez oso ganberroak gara, baina, mesutxoak eta gauza kuriosoak edo sartzen ditugu hortik. Eta guztia gainera euskaraz, ez? Berriak behar du euskarazko antzerkigintza? Herriak behar du, Euskal Herriak behar du, bai, euskararekin disfrutatu eta euskararekin gauzak deskubritu, eta euskaldun izateaz harro izatea, eta suerte duen sentitzea gauza ederrak ikusi dituelako euskarari esker, eta hori da gure helburua. Publikoak ondo pasatzen da, eta euskaldun izateaz suerte duen sentitzea eta harro sentitzea. Eta hori lortzen dugula sentitzen dugunean, gu suertekoak eta gara, eta harro sentitzen gara gure lanaz. Eta horrekin lotuta ere, zuk zure begietatik nola ikusten duzu euskarazko antzerkintzaren panorama orain? Galdera potoloa. Ondo ikusten dut, denbora pila bat daramat honetan, eta bakit konpainia bakoitzari eta profesional bakoitzari orain dela 30 urte, ez dut gehiago esango, 30 urte, baino gehiago kostatzen zaigu gure lana plazaratzea eta arrakasta edukitzea eta horrela. Baina ez egoera txarragoa delako, egoera hobea da, publikoa dago lehen ez zegoena, edo beste goen oiturarik eta horrela, baina orain dago publikoa eta dago profesional pila bat eta oso jende ona, oso talde onak eta profesional onak, edo amateurrak, oso gauza onak egiten dira, eta orduan dago kriston kompetentzia. Orduan nik uste dut egoera oso ona dela, baina bai bakoitzak, agian talde bakoitzak eta persona bakoitzak ez dago dizu, oso zaila da aurrera ateratzea eta egia da. Baina hoxe, kompetentzia eta gauza asko daudelako, orduan, behartuta gaude, gauzak ondo egiten, eta arrakasta egokitzen, eta horrela. Esan nahi dut lehen oso normala zen antzerki lan bat egitea, eta denborarekin, eta zailtasunekin, eta horrela, guk horrela maskaradan egiten genuen, Gaztibeltzaren karabinak, pistolaren begizuri beltzak, eta egiten genituen 150 funtzioi urtetan. Eta gaur zaila da, gaur egiten baduzu 50, 60, hori kiston arrakasta da, ez? Hoxe, nik uste dut egoera oso ona dela, baina profesional bakoitzari eta talde bakoitzari egia esan, kostatzen zaigu aurrerateatzea. Gainera, adibidez, zinen mara begira Euskal Herriko produkzioen loraldi batez hitz egiten da azken aldian asko, antzerkintzan?
Antzerkian ere bai oso ondo dago, eta nik uste dut komplementatu egiten direla, zinea eta antzerkia. Eta ero bestaldetik, beste kontutxo bati helduta, tartean teatroak, zine Bilbaurekin batera ez, 10. edizio baten, esan da antzerki laburren sariketa bat mandu ez, konta eguzu apurua gehiago sariketa hortaz? Bai, tartean eta Kafe Bar Bilbao, kasualitatez ni nago bietan, agian horregatik izango da, saiatzen gara zeo zer egiten, antzerki munduan, edo horrela, ez? Batzutan emanaldiak antolatzen ditugu, eta bago gauza bat, 20 urteetan ja antatu duguna da, teatro laburreko saria gidoiak saritu egiten dira. Asmoa zein da, gidoilariak animatzea edo idazten eta horrela, ez? Eta, formatoa aukeratzen dugu teatro laburrekoa iruditzen zaigulako. Alde batetik gero eta eskari gehiago eta arrakasta gehiago daukala formato hori, teatro laburrekoa. Leku txikietan, leku ezoikoetan egiten dena. Eta bestaldetik ere, apur bat errestasun bat jartzeko ematen du berez. Gauza ederrak egitea inoiz ez da erreza, baina, gauza ederrak 20 minututakoak, suposatzen da, errezagoa dela, gauza ederrak ordu bete eta erdikoa, baina, ez? Eta, 20 urte daramagu horretan, ematen dugu sari bat euskeraz eta beste bat erderaz, eta, saiatzen gara gero hori plazaratzen, batzutan irakurketa dramatizatu bat, beste batzutan antzestuz. Eta aurten euskarazkoa konkretuki Lutxo Egiak irabazi du, beti barkamena eskatzen dugu irabazten ez dutenei, porque egia esan hau juzgatzea oso zaila da. Baina, eman diogu Lutxo Egiari 14 antzeslana, bakarrizketa bat da, 20 minututakoa, gehiago agian, eta, niri personalki asko gustatzen zait, iruditzen zait oso testu ederra dela, eta, animatu naiz edo montatzen eta egingo dut. Eta orduan, orain otsailean 4 zera festival, teatro txikiko, antzerki txikiko festival handi horretan, horrela ditzen diogu, hor estrenatuko dut, datorren astean, eta gero Pabidiseian, teatro txikiko festival horretan ere horre emango dut. Formatu txikia esan duzu ez, hainbat lekutara edo toki gehiagotara ere eraman daitekela, eta festival honek 4 ere ez hori eskaintzen du. Bai, eta arrakasta handia dauka, badamago ja 5 urte festival horrekin, hau da, leku ezberdinetan, leku txikiak, leku ezberdinetan egiten denak alde zarrean, Euskaltzaindian, Zazpikatuka Gaztetxean, Biran, Kafe Bar Bilbao, aurten ere Kalderapekon, eta egiten dira emanaldi ezberdinak eta publikoa mugitzen da batetik bestera, eta horrela 2 emanaldi edo 3 emanaldi, segun bakoitzaren luzera zein den, ezta? Eta nik uste dut, saiatzen gara gauza ederrak eskaintzen, baina arrakasta handia daukagu publikoa, dena beti dago beteta, eta horrela, eta nik uste dut arrakastaren arrazoi bat da ikusten dela, medio gutxirekin, baina bertako kaleko jendeak gara, eta interes ez politiko, ez krematistiko gabe edo prestatutako gauza bat, ez? Jendeak sentitzen du hori, jendeak sentitzen du antzerkia oso hurbil, oso kalean dago, oso etxetik hurbil, auzoan, eta bestaldetik ikusten da borondate herrikoi batek antolatutako gauza bat dela. Eta entzakit, arrazoi egingatik, eta, montajeak onak edo zainonak edo superonak direlako, egia esan publika hurbiltzen da eta oso pozik gaude. Eta hor besteak beste, 4 jaialdian, aipatu zu ez, 14 lan horrekin, hor geldu diozula eta animatu zarela ez? Bai, oso bakarrizketa bada, monologo bat,
oso brillantea iruditzen zait, eta oso kuriosoa, komikoa da, baina komizitatea egiten du gai potolo batekin, suizidioarekin, eta orduan hor dago kontraste hori, eta oso gauza berezia, eta, bueno, espero dut jendeari gustatzea. Eta bakarrizketa da hau, kasu honetan ez, gustatzen zaizu, gustora ibiltzen zara bakarrizketetan, edo nahiago duzu ez, beste jende batekin holtza konpartitzea? Bueno, asko gustatzen bakarrizketak, bai, beti danek asko gustatu izan zaizkit, bai ikusle moduan, ikusi ditut gauza batzuk, eta gero egile moduan, egin dut kontrabasua Patri Suskinena, aspaldian egin nuen, 300 emanaldi, edozein lekutan, oso leku txikietan, antzokietan ere bai. Monologo batzuk egin ditut, eta bai, gustatzen zait. Gustatzen zait ikusle moduan, eta beti esaten dut, ikusle moduan sentitzen, jendeak askotan galdetzen, zuk galdetu aldi da zurain, eta ez da zaila edo monologo bat aurrera eramatea eta publikoa konektatzea eta horrela, eta orduan nik esango nizuke. Askotan izan duen moduan, ez. Bai, aktorearen edo agian bauka zailtasun berezi bat, baina publikoaren ez. Publikoa nik uste dut, ni neu publiko bezala, monologo bat ikusten dudanean, harrapatuta gelditzen naiz, aktore bakar batek edo egiten duenarekin. Eta nik beti esaten du printzipioz, monologo batek abantaila dauka hasten denean, kriston montajea, baina abantaila dauka. Gero, monologoa, bakarrizketa, aktorea, edo, nola egin duzun txarra baldin bada, abantaila guztia galtzen duzu. Baina, printzipioz, abantaila daukazu. Nik meu bentsat ikusle moduan, horrela sentitzen dut, pila bat gustatzen zaide, oso gauza ederrak ikusi ditut, Dario Fogera eta beste batzuk, eta orduan bai gustatzen zaite egitea. Eta saiatzea, jendea engantzatzen edo. Bai, ez azkenan publiko denak atentzioa puntu berdinera. Bai, puntu berdina da, kriston desafioa. Bueno, antzestea, bai bakarrik egonda edo lagunduta da kriston desafioa, eta beti esaten dut ere, beti esain, nik mendigo izalea ere zen naiz, egon 8.000 batean, nanga par baten, eta horrela, eta kriston desafioa da, nik eszenatoki batera igotzea horrekin konparatzen dut, kriston desafioarekin. Eta kriston desafioa oso desafio psikologikoa, ez da hainbeste fisikoa, baizik eta psikologikoa, eta zer da psikologikoa, dena eman behar duzula, dena sentiarazi behar duzu, eta orduan publikoari sentiarazi egin behar diozu, zuk kontatzen duzuna edo gorpusten duzuna, ez? Eta da kriston desafioa, eta inoiz ez duzu lortzen. Orduan, baina abantaila badauka zinearekin konparatu, eta emanaldi honetan bakarrik eman duzula, lortu duzula 170, baina hurrengo emanaldian, kontxo, izango da 172. Eta orduan, kiston burruka, emanaldi edo saiatzen da, dena ematen eta publikoa emozionatzen, ez? Lehen aipatu duzu ez, Maskara Antzerki taldea bera ez, nola gogoratzen dituztu hasierako garai horiek ez, izan ere, kontatu duzu ez, bazirela emanaldiak ehundik gorako estoekin. Emanaldiekin, eta horrela, emanaldiak montajeak, sasoi hartan, ez egiten ari naiz 80etan edo horrela ez. 80, 80etan, eta horrela, gu ginen, eta antzerki talde asko horrelakoak zeuden, antzerki talde profesionalak eta horrela baino, profesionalak ginen, baina ginen talde handi bat, musutruk eta kriston militantziarekin, eta horrela lan egiten genuenak. Gun maskara da, eta karraka, eta geroa, komikos dela legoa lehenago, karraka eta maskara baino, horrelako, jende multxo bat, guzti emana horretara, eta oso kondizioi prekarietan, baina berdin zion kontua zen ideal baten aurrean edo horren bila lan egitea. Maskara den idealak ziren euskara batez ere, eta antzerkia ez. Eta hor geundenok,
ni neu eta batzuk batez ere ginen euskaltzaleak eta horrela antzerkizaleak baino gehiago. Gero antzerkiarekin zaletu gara, behintzat hori gertatu zai, baina lehen zen militantzia pura idura. Eta orduan egiten genituen gauzak indar eta gogo handiarekin eta horrela, baina batzutan txapuzillo ederrak ere egiten genituen. Esate baterako euskara beraekin, denok euskaldun berria, gainera ginen maskarada antzerki talde euskara hutsez egiten genuen, bakarra gero Donostia batzuten beste batzu, baina beti egiten zuten euskaraz eta erderaz. Guk euskaraz eta euskaldun berriak, nigo euskaldun berria naiz, eta daukate, Bilboko euskara, haien akatsekin, eta, hoxe, Bilboko euskaldun berrion euskaldun berri zarron euskara daukate, eta listo. Baina lehen, benetan geneukan, imaginatzen dut euskaldun zar baten belarrietan kriston mina egiten genuela. Orduan, akatsak geneuzkan, baina kriston ilusioa eta kriston indarra, eta horrela gogoratzen dute denbora horiek. Eta gauza ederrak egin genituen. Gazti beltzaren karabina, lehenengo Dario Foren obra bat, pistolaren begi zuri beltzak, Arrizko aresti hau, arestiren obrarekin, personaia kontatu eta obrak, hori oso fuertea izan zen. Lehen komentatu dut, kontrabasuarekin Patrick Suskinen, esan edut testu universal bat, horrekin ere kriston arrakasta, gero hasi ginen agian gero ez dokiru Patxo eta Biok egin duguna, eta horrela hor hasi zen ziurazki lehenengo hasia marskarada izan zen, marsk anaien testoekin jolasten genuela eta Patxok egindako beste gauza batzuk, eta hor hasi zen agian orain daukagun hildo, jendeak inor publiko asko eduki du ez dokirurekin, eta imaginatzen dut hemen ikusten ari dena ezagutuko gaituela ziurazki, baina inork ez ezagutzen adibez Marx anaiak hartzen baditu agian umore mota hori ulertuko du zer egiten dugun, ezta? Hoxe, beste obra batzuk egon ziren, eta oso garai polita. Garai politak, eta, aipatu dituzun kontu guztiak aintzat hartuta, gaurko begiradarekin zer ikusten duzu agian gehien aldatuela, Badira gaur egun gazteak halako grinarekin, eta, apur bat militantzia zitzaiten zenuen ere, sorrera horretan, nola ikusten duzu, belaunaldi berriak eurak? Lehen komentatu dut eta falta ezean zait esatea, gauzak, zuk orentxe galdetu duzuna, lehen ginen taldeak edo hori agian posiblea zen, eta posiblea zen soziolog, esan nahi dut. Baina gaur ere oso zaila da, gaur ere nahiko profesionala izan behar duzu, emanaldiak egiteko diruak ere nahiko instituzioetan daude, lehen diruak edo esfortzuak herrian auzoetan zeuden, eta horrela, eta orduan orain, honegatik edo besteagatik eta gure burua ere aldatu delako, edo ez dakit, kontua da produzio talde txikiak dira, eta produzio talde horrek enpresak dira 2-3 personenak eta horrela, eta enpresa horiek prestatzen dituzte obrak profesionalak, parametro profesionalekin eta jendea kontratatuz kanpotik eta horrela, eta orduan produzio unitateak eta horrela asko txikiagoak dira, eta asko jende gehiago dabil hortik, aktoreak edo teknikoak edo jantziak egiten dituztenak eta horrela, profesional autonomoak hortik dabiltzenak eta horrela kontratatu egiten direnak eta horrela, horretan aldatu da agian apur bat, eta gero, asko jende gehiago dagoela, oso gauza onak egiten direla, gazteak ere badaudela eta oso gauza ederrak egiten dituztela. Eta bukatzeko luze hitzen ahalko genuke, baina tira denborak ere baditu bere mugak. Nun ikusi alzaitugu, aipatu ditugu hainbat obra eta bar, data konkretu begira edo hurrengo...
Begira, zuzen ez dute prestatuta eduki eta ekarri, baina, a ber, datorren astean, esate baterako, aste artean egongo gara Baionan, Patxo eta Biok ez dokero egiten, hor badago antzoki txiki polit bat, Luna Negra ditzen dena, hor Baionan, aste artean, uste dute arratsaldeko 7etan dela. Gero, ostegunean, 4-3, 14 zera montaje handi hori aktore bakarra eta eszenografia aulki bat daukana, eta testo polit hori, Lutxo Egiarena, Kafe Bar Bilbaon, eta gero datorren, urrengo astean, badago Mungian, Alderrai. Tarteanen beste obra bat, eta horrela ja esain humorezkoa, apur bat dramatikoa, baina oso kuriosa Patxoren testoarena. Horiek dira, bi aste hauetan, ez dakit zeo zarrazten zaidan, eta gero, gerokoak. Ondo da, horrek data horrek apuntatuta, uzten ditu hemen, ikusleak ere ia ez, idatzi dituzten, eta eskerrik asko gurera gaur gerturatzearen. Eskerrik asko zuei.